behar da oso pozik gauzela holako areto berezi baten egotiaz, ze, hau badakitxe urtietan hala nolan egondan sinema badala eta berreskuratzi honako espazio bat, kultura espazio bat oso garrantzitsu iruditzen dut. Gainera programazio asko itzen dabez, bai musikalak eta suposatzen dut antzerkize beno noiz egongo dela, da zinez aparte, eta areto bikaine da, akustika oso nadeko. Bene zinen, neketxo gantzok izan jotia beti esperientzize ona da, ezta? Etxe da leheneko bideratu gana. Gizeremos gizek urtengo gauak ez teu arduren, da kantu barri beten zuten, ez natuko zara. Zeu, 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 zeu. Zeu, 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 zeu. Eta gustora bertoko jendearekin oso ondo tratatu gaitue, da soinu aldetik bebai, publiko aldetik, pixkat arrarue egien jendea eserita egotie, baina kontzertu erdian jende guztia altxatu zen, eta zentsu horretan giro ona da gu pozik, osea, errepikatuko dugu. Hiru bideratu gara, eta aparte, leketxo niretzako izen da beti, eta bigar netienek esango, bigar atzerik ez dago ginen lehenengo ginen da, ez? Bai, herri oso baikie eta lagunak egote zamen eta espeziala legitxo nintzako. Malu bet baino gehiago sartun debe kostazu. Zeu, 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 zeu. Princesa capricciosie. Zeu, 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 zeu. Ainoza eta indultzie. Zeu, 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 zeu. Lotzen nauen ara musarie. Nire posoie. Kontzertuek hasi baino daina beti dugu, juri ez dena ez hori golpi egoteko, uste dut sentitzeko nun egona zen eta probeten vibrazioak hartzeko ez dena tokizenak ez da. Leketxok instituturik leketxarrak Gerniken egote ziren ez da, lagunen pilo bat egin duzen da, orduan Gerniketik sarrien torte ginen leketxora eta, abentura asko gidugu zamen, saso garetan, ez? Jaiklub eta kadagua eta erkiaga eta hortitan egin bilge ginen, ez da, zurun da. Eta beti zen da berezitzen nintzako, ez? Bai arretxe bera, bai bertoko jentie eta bai gezen bat leketxarrak egin duzuen euskeri, ez? Nintzako da oso polite eta disfrutetako gauze bat, ez? Da, leketxo beti da barroen eta beti da bat, ez? Comentaros simplemente que ha sido una experiencia diferente para nosotros, con un público diferente y de otra manera sentado, que es una cosa que a nosotros pues no estamos acostumbrados, y que ha estado muy bien y que repetiremos. Gente, eskerrik asko danagatik eta, guk disfrutetagun beste zuek disfrutetan baduzue, danen artin zeuzeneko ondo segidu, eta venga, leña, eurre!